pixkaten isilik egoten gehan, bale? Nire izena Jose Luis da, eta pixkate bezagutzen zaituztet batzuk plazatik. Etorri gehan taloak egitera, bale? Taloa, zenek daki taloi buruz zerbait, bota, zer daki zer taloi buruz? Bota. Txikiezan hori norretan bakatu zara. Pista bat. Gaur momentan dugu. Pista bat. Beste norbetiek, beste zerbait. Bota. Amerikakoak ekarri zuten edo, bueno, bale. Bale, bota. Bai, etxekoa da, txika berandu ogia erosteko. Baina hartoa, sorotan, baserritan, asko zeon, ugari. Orduan, ogia garestia baldin bazan, garia garestia baldin bazan, eta harto asko baldin bazeon baserritan, ze jango zuten? Hartoarekin egindako ogia, bolioa, taloa. Hartoarekin egindako ogi zapaldu hori, taloa. Ulertu da? Danak? Ordan, irina eta ordan olako hauts bat erortzen da, bale? Urrengo bisita, errota bat ikustea. Eta orduan, hauts hori eta horri nahazten diot ur beroa. Ura neon da. Ras, eta masa bat egiten dut. Masa bat, nahaztu, eta zuek etorri aurretik nik bola bat egin dut. Bale? Ordan, ur beroarekin eta hauts honekin nik bola bat egin dut. Besterik ez dauka, Esaten da, ogia eta ikusi balen badezuen, asko zeat eta bola ondia behar, asko zeat. Esaten da, lotan guzten daula edo ogia egiten dutenean eta pixkaten traku egin. Orduan, ikusi dezuen inoiz olako formako ogirik? Ogia? Ogia bai. Hau, labean sartuko banu, ogia. Hau, labean sartu, eta ogi bat. Bai, ez da? Bai. Artxirinekin egindako ogi bat. Gu jaten dugun ogia izango da, guztera gora igual, ez? Ulertzen da? Beste forma bateko da. Bai? Labean sartzen behin badeu? Ogia. Guk ingo dugu. Gero, zatitxo bat emango dizen bakoitzek, eta talbotxo bat edo. Bale? Bakoitzak ingo du bere pelota txiki bat. Honekin. Lehenengo gozteko duna da, eskua garbitzen aritu zaretenen, pixkat, hauts pixkatekin, eskuak igurtzi. Suabe, leunak edo gelditzen dira. Egurrean ere, pixkat. Hau ez egin. Hori ez egin. Zegero ez da zabalduko ondo. Ulertzen da. Pixkat. Asko eta
bale. Orduan, pixka. Eskuetan eta tablan, igurtzi. Daukazuen pelota hortan. Pixkanaka zabaltzen jungo geha. Pixkanaka, suabe, ez tablan. Bai, ez dela zer gertatuko txakatu. Jungo geha, pixkanaka. Buelta batzuk emango izkiot. Bale? Eta zabaltzen jungo naiz. Ez matxakatu. Ez urte jo. Bale? Hora, pixkanaka. Iratzen nahi naiz. Eta zabaltzen dijoa. Zabaltzen dijoa. Eskua pixka galdu egin dula lehen zeukan. Hori, pixka, zerriro. Nahi badeztu berari ere, oso gutxi. Zabaldu eta jarraitu. Bale? Buelta ez da eman behar. Buelta ez zaio eman behar. Batzu gero, aste zaten mendik eta puskatu egiten da. Pegatzen baldin bada, eta ez din baldin bada horti mugitu, gu, hiliko geha eta higo duguna da pixkat. Berriro separatu, berriro zerbait bota denean eta jarraitu egingo genuke. Bale? Forma hartzen dunean hola, bueno, hau baino handixogo bat edo, txapa bat dakertu jarrita sukalden, eta hor egingo dugu taloa. Txistorrakin edo txokolatekin, txistorrakin zuek esango duzue, eta bukatzen degunean, ba... Astean neure kantu, zeu gure bazeunke, zukaineko taloa, gozo jango neuke. Txingiliki, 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 txingili, txingiliki, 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 txing. Txingiliki, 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 txingili, txingiliki, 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 txing. Txingidikidi, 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 txingidi, txingidikidi, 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 txing. Txingidikidi, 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 txingidi, txingidikidi, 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 txing. Porrusaldea dantzan, fondero ederra. Porrusaldea dantzan, fondero ederra. Neure burduntziari, kentzeko ugerra. Neure burduntziari, kentzeko ugerra. Porrusaldea dantzan, fondero ederra.